1976ko erreferendumaren ondoren pixkanaka baztertuz joan ziren batzuek eta besteak. Alderdi sozialistak erreformaren aldeko autua egin zuen, bere laguntzaile edo mentoreak ziren Alemaniako alderdi sozialistak ala eskatuta eta bat eta beste. Txibertan alde batera egin zuen Eusko Alderdi Jeltzaileak. Esan zuen, ez da beharrezkoa politikagintzan parte hartzeko bake prozesua aurrera joatea. Baina Txiberta ondoren izan du ziren Sokoako elkarrizketak, Sokoako Elizako sakristian egiten zirenak, eta horren ondoren alde batera egin zuen baita ere Eiak. Eta alde batera egin zuten baita ere beste ezkerreko alderdi batzuk, MK eta olakoak. Gero Euskadiko Ezkerra sortuko zutenak. Eta bakarrik gelditu ginen, Sokoako elkarrizketa horietan, nolabait esateko, Ejas alderdia eta Laiaren zati bat eta horrela. Baina horren ondoren baita ere ESB-ek hauteskundetara joateko erabaki hartu zuen eta ANV-ek ere bai. Eta dena joan ziren hauteskundetara. 1977ko hauteskundetara. Sokoako hizketak edo Sokoako eztabaidak ez daude liburu batean jarriak Txibertakoak jarria dagoen bezala. Sokoan hasiera batean etortzen ziren eta emeko ordezkariak, besteak beste, gogoan dut, Argala eta Joies etortzen ziren baita ere PMko ordezkariak, Pertur eta Etxebeste etortzen ziren, eta etortzen ziren Eiakoak, joaten ginen Ejaskoak eta joaten ginen Laiakoak. Esan beharra dago, garai hartan desagertzen dela Pertur eta aldatzen dela horretarako ere Eiaren eta ondorioz Euskadiko Ezkerraren jarrera. Eta Pertur joan zen aldietan, azaldu zen aldietan, elkarrekin eta batera jokatzeko alde azaldu zela eta hitz egin zuela. Hori ere, lekukotasun hori eman nahi nuen. Eta ez zuela inolaz ere bestelako jarrerarik azaldu. Baizik eta tinko eta bizkor, bai etaren bi adarraiek eta bai politikagintzan ari ginen beste indar politikoaiek kasen barruan, orduan kas oraindik soilik koordinatzailea zen, azaldu zela. Beraz, hausturaren alde zeudenak 1976an, referendumaren ondoren hasten dira beren jarrera aldatzen. Horra aldatzen du alderdi sozialistak, aldatzen dute baita ere alderdi komunistak, gogoan izan behar da, frankismoaren kontra eragile nagusiak izan du zirenak ziren bi, nire ustez. Eta erakundea eta alderdi komunista, alderdi sozialista esate baterako Nafarroan etzen existitzen. Bizkaian bai, eta beste toki batzuetan zerbait bai, baina hemen etzen existitzen da. Hemen bezala, beste tokitan ere, gero frankismoaren ondoren eta frankismoaren utzikondo batzuetatikan eraiki baitzen. Beraz, egoera horretan, pixkanaka haustura alde batera utziz joaten dira. Eta haustura horren alde gelditzen geranok, hauteskundeetan zegoela behar bezalako baldintzarik aitortuta edo uste horretan ez ginen hainbeste izan du.